Bueno, oine, bigarren kanpai jolia zingo dugu elkarrizketi. Eta hemen dugu eguaz Crispin Mantizidor, eskerrik asko Crispin tortearen. Ez da zeitzik. Eta gure deixa irantzutearen, bueno, hasikoa gaztetako kontukin. Eta galderi izango da lehengu, ia zelan ikasi zinuten lanbidea edo nos hasi zineten kanpai jotzen. Kanpai jotzen hasi zinen, lehenko akolitxu. Zazpiurtaz. Hasi, zazpiurtaz itxizan komunio. Primera komunio. Gero, urran bizieran da, akolitxu. Zazpiurtaz. Hasi akolitxu. Zazpi jamala ere, hoxe izetizan akolitxuen zera, transizioa. Zazpiurtaz hasi, amalo zamatxu. Prakaluzik jazteko zazoi amala urtaz izetizan. Neskak kaltzardezek, kaltzarde luzik, eta mutiak prakaluzik. Amala urtaz. Amala urtaz hasi nina orduan? Kanpoek joten errutik. Baina amala urte arte, bileina akolitxu. Zazpitzik amala ere. Eta zeinek erakutsi zuen, noren gandik ikasi zen duten kanpai jotzen? Kanpai jotzen, sakristaue, Augusto, lakasan sakristaue, berton bizen da, are jote zuen, guk entzunde. Entzunde, belartxik, zartzaran jote zuen, hoxe, bariai, berak kanpa bultako joteko da launen nahizteban. Hor bizin lagun bi. Kanpa bultako joteko da. Laura joteko. Lagun bi bizita, berak bakarra hartzan normali. Bakarrak besti bai. Horrek, kanpa egita, horrek, danda, horrek bakarrik jotez zumina. Kanpa bultako etitzeko, lagun ebir. Augusto izan zuen maizu orduan? Augusto laka. Eta zeitzik ez izan duten kanpai jotzen, edo zelan sortu batzuen bokazio hori? Bokazio, hombre, prosnio eitzan, jaizten da, prosnio eitzan, da prosnioen elizbultitxe, zera, bendezio, lau eixeta behikazio botete ban da, prosnio eitzan bultan, kanpo bultako tete laura jotezik. Eta guk horren noten orduan normalein, baina kolexio egin de, kolexio maitxute, erruti ikesten, belarxaz, baina amala urte askota, korure. Prakaluzik jantzekun, venga, gizondu izan horren, zera, errutik umetasune pasate gizon nado. Izita pasatean, orduntxe, da baina korun esartuzko, Augusto esartuzko, ea moduliak, etorri kanpai jota. Esartuzko, laune bihurta, berak edo laurak jotezun, eta gu beba Teodoro, da ni, laune begin da, akolitxo bakarra zibilitzea imaturtin, da korun Akarren kontra da jute ginen, zaten oza. Guizan, juteko zago eta jone biga, da siaten beti gara orduan, omin sasoi obitxea jota dira ioten duen, kamatorra, da jota keia. Ia motilak, esatuzkun, berak, eskun motuzkun, zue baizu egitxera zelan jota, bueno, entzunde bakio, da horta zinen. Bere entzunde, bere zelan goten da, jotean. Zumena, aipatu zute belarri fine ebiko zan... Belarri, bueno... Musika... Musiki ezke, musiki beti guztabiz izako hori, musiki asuntu, kantitxe, zezera be, eta... Musiki asuntu guzteti ono da, kanpai joteko be. Kanpai joteko be, kanpai joteko eran be, ez barri joten da, batin geldielik, urrengun bizkor, da segun ze, alaitxi nibuzu, jaibiz betan da horretan da, jotu zan da, jaibiztan da. Velosia di, da, ostin bat iltze zan ino orduan galielik. Hori zara. Orduan bat duten jote zen duten bakarrik, eta beste bat duten lagunaz.
Kanpaboltako jo izan laune bizen. Orduan zegoen automatikoik eta orduan kanpaboltako ititzeko eskonstituiakon. Da, karo, oin ba automatiko eta ebibiritsi da zoina. Orduan ez zegoen automatikoik eta zerik eskonstitui bizen. Da, karo, batake kanpaboltako joten, azte zen, da, karo, doblaura sartzen. Hori zitezan, alaixena hori zitezan. Zenbat kanpaidaz berritxuko dixan, kanpantorran? 3. Beste bat behitxegoen, zera, hemendik baldar dire, 4 izan zen baina, ez dut, errezani edo hortik ez dut zaren da desagartu zen. Hori etxen dut, batzu. Zerako kanpai izan? Txikixego itxuri, txikixego, hau kanpaboltako da dana fiku izango zen, da hori dan, da den, da abadeik eta etxantut eltsi darin, bizen bitxarteko sartzen danein, joko zen igual, geldik, geldik egun da, fiku egun da, hau ez da bultako. Horrek, kanpaboltako, hori alexia hori, karo. Gauzia laitzeko, kanpaboltako martxan epitxin da. Ordu noin dinozu 3 kanpai deuzela? Bai, 3. Zeintzuk edo zelako di? Ze izen dugu? Izena dan, da den. Dan, zala esate ben San Juanena, da den San Pedrona. Da kanpaboltako Zizakon, ez dakizu, amarkineana edo zein izango zen, baina... Datan, daten segaitxik deitzen di? Ba, hoxe tonuei, hoxe tonuei, beruek joeran, hoxe gitxiora bera, hoxe moteako, hoxe moteako, oza, dan, berak joten da nin, dan joten dau, da bestik, den, dan da den, gero hoxe zinoi baina, gauk esaten duen, hau dan dok San Juan da den San Pedrona. Hori zertu. Da gaina, irudixe dugu ebrak, ez da kontratu osa, batek irudixe dugu, batek obisek, gizon batek bintxe grabatu dugu. Noskuk di, badakiru ze horretako dizen, gitxi gora bera? Hori, elexin izan egu. Lasterra garrako zuen, ez dut zauiz, ez dut zakulentzun, zein urtetan no zekarrazio kanpaiek. Baina, gure akordu metzete horrek, beti zaizetu di, horreko generazioik boi. Sekula kanpaien aldakuntza egin duan izto entzun. Eta bosgarren kanpaia goizine hote zana, azetako erabitxe zan? Nezerin kupulan goizine hote zana? Esatu egin hori, kanpatxe izan kupulako, besti bez. Entzuti, zola baina, basio garrik. Guk esatu guk horretxe di, untxe duzunak. Untxe duzunak ibrek. Da jo horretxeko itxeen duzen. Garo, besti egon zeran, garo, ero giro. Da pakotxa ipinitxe eta egin lekun, bauk sentidoek, areta ipinitxe da zaprapoz edo joteko eri ondo etortzeko da ipinitxe areta edo zeitxi dut? Ez, areta karo, kanpatorri ibeni, itxinda kanpaiantzako, ezera, tokixe. Zulu bai. Zuzulu arkuaz, ezera, kanpaiantzako tokixe. Gero araxe bat hau, kanpaie bat zelako neurriku biden, bertan zartzeko moduko, olguriaz. Gero, kanpai jotzeko erak pizkata aipatute, berritxuko berane kanpai deixek edo berane jotzeko erak deukez, edo erabiltzen zendu izan. Eta aipatu zeinkez zeintzu zein? Lehenengo egun nahi begir eta azte zana, adibidez? Lehenengo albaku, oizetan albaku, otamairokan oizen zeriten. Zeitzi zin otamairu? Bueno, tradizio hortazek,
trasi jarratzeko guge, hoxik izin duen, Amerikan ba, Gara urte bizizalako izenik, Izenek igual. Gero, otamen urteako zen, hil zen nahi. Hori, egunan biztur, egunan etorrerako zera hori. Deixe, adira. Deixe, gentia, esate ben, albaku, osin zeitan, egunako, kanpoza, orduan izate zen, orduan bazartxar, biharra, industritxek apenak egun, gitxi, kalen bizi zinen, bazarrek utu zinen, zera, hau zolan inden, biharren jen launtza, mantendu alda igual, goxin deixi, albako jodote, zeire ditxe, bega, haikin, orduan izan gabaz biharra gizien, Ordune hori kanpai joteko logure batek ibiligo zen, ez da? Hori sakristegu bera jote, berton bizi eran da bera jote bat, urren bera bizi zen, sakristegu esetan normali, elizien kontran bizi esetan dana, edo armitxean ju edo. Zelan jote ban? Dan bakarrak, dan ortosek, intervalo. Gora igote ban beti edo? Kuarture pintxeko azkenin, lehenengo da ibai. Sasoz, eta sazona eguenik, normala, gari bitxako kostaten beti hori izi iote, nahi xa bino ez. Baina, edan jaurra hobila eta pentsa ban itxuri, ino sozarraz moik bat hemen da beran kuarture, binen kabli, kanpai albako goteko, otik nixio. Gero, urrengu zeintzu bizetezin, egunei segi dute, urrengo kanpaiek? Urrengo kanpaiek, domeki bazan, amarrak izan atu zen mesan hausixe, ordu horretik, izaten zen, hori kanpaultako, dobla horako, jotu zen, ordu horretik, mesan hausixe nio. Hori baina horretik izan neoten mesa txikiku? Mesa txikiku, beraz zen atu zen, baina ez da kanparik atu zen orduan, beraz izan, ez da pentsetan, da gero, aurrera jarratxute, nibuzu, amabistako. Amabistako kanpai da hori zelan ditze zen? Angeluze, abadiko horazinik itxezien, hemen lezbueltan da, hartu liburuk eta, liburu irakurten, horazinik itxen, ibiltzezin, da, amabistan kanpai jota, hori amabistan kanpai joten ez zen nio, baser txarrak eta igulo solun labrantza miaren ibiltzezin ordun, bat hartu ere itxemizten gari bat, sasoi sasoko, han, amabise behautz eta nitxe errok ikusi ez, kanpai entzun urrinetik be. Horta fusionte zen. Nitxe abortu urrin nion, kanpaiek jotu zanein, gero, jendio, gizio izan. Kanpai, amabistako, amabisei. Urrengu, zein izate zen, amabisen hosti? Amabisen hosti nio urrengu. Iluntzin? Iluntzin edo? Ez, iluntzin, aramatxeko. Aramatxeko sortxerxe bultan edo. Aramatxeko, hori eguneroko. Aramatxeko, da beste ipu bai, amabistako bai, eta goxinien zera bai, horrek, fijo, eguneroko. Eta... Aramatxeko zelan, zetok eukitxo, zelan jote zan? Aramatxeko dan bisek. Ez? Dan bakarrik? Da horrek adirazte ban, egunan amaitxu eri? Bai. Bierra hilagateko sasoi, esan daigun? Bai. Batzuk ustotzen, bestatzuk ez. Segun. Aramatxeko jodote, mutila gartira di.
nahiko de biharra pixar behiru zagalduko dute. Hori izan, zera. Pixar behiru zagalduko dute, baina pixar biharra emiko bat da, apuro deskantza behimikete. Artiradi. Eta gero, erretiradi, eta ordune biharra izan, eusolan asko. Eusolan izan, biharra asko eta eusolan bat abestia laguntzen, eusu. Edo gari bati, edo ide bati, edo horrek, deitxu, edo gari joti, utxe, zeri, baion, gari joti. Eta, eusolan batu, eusutako batut, bueno, horrek kanpai balixo izete ben, askotan, olako xe abizuk emoteko. Gerrako abizuk eta auzolanerako abizuk eta emoteko. Auzolaneko abizuk emoteko kanparek hori bertako jauik, normalen, bueno, bixar gari jotik jakot, torko zinateke edo, auzutan. Horretaz aparte, zeuek ze kanpai beste jote zen duten? Zu kanpai baina hori gitxi den izen behitzen, zu kanpai. Zu kanpai, Kanpai bizo batera, dran, hori da sarratu. Hori zerizu izitzen. Nio, zu kanpai, nun zue da. Orduan zueke onbo bai, orduan behar respetu egon da, gero. Zu kanpai. Hanek kanpausek joten hartzen zuen jente behar segaltzate. Gabaz bazan jota haiki, bentana urten da, nun egun harritxasune, zuek harritxasune moteko. Normalin, hain berton bultan edo, nien ikusten bazan. Ola xe funzine egutxezun, kanpaiek. Baina hori zer izuzitzen, zu kanpaiek errespetu moteko. Eta gero beste batzuk jote zen ustetan, ikanpaiek ez da? Ikanpaiek modu bitxa joten duzen, bueno, den, hori intervaluaz dan, gero den geldienek. Eta gero andraskoa zan hilizana, den, bastante sarratu. Da gero intervalu, intervalu tero dan, osta be. Orduan gizonezkona eta andraskona diferentik? Diferentik, da. Gizonezkona zarein, dan. Iru kanpai bastante sarratu. Iru kanpa, gizonezkude. Da, aurretik itxi horrela jakitxe zen, zurrumurru, fulano da, bastante makal. Da, azengo da, izetezen. Gizau, kanpaia asebe, edo andrasku, edo gizonezku zer zan jentik entero izen. Baina beste ilkanpai bibe badaz ez da? Garritxun jote zimentzet? Engeru kanpai, Engeru kanpai. Hori kanpatxe gize. Engeru kanpai, da. Zelan jote zan hori? Hori zera bakarrik, ez da? Kanpatxe gize. Din. Ez kanpa bultako, baina geldi dela. Kanpa bultako bultaka barik, geldi dela. Horta. Eta hau eleiz gizon bat hitz zani? Txizantu edo abaden bat zani? Hoxe, normala, gizonezkoan normala, baina pixen bitxartin txigizi zarte. Osa, dan, tin, gero, den. Porrot beristiko. Gizona normala baina, edo abadi, edo aitxantu, edo oizpu, bat hilde. Atze berizan. Zu eta aparte, zu lagazontzen inok segiduan, kanpai joten, edo... Bueno, goixo, zan nik, gero kanpai, bai, bueno...
Ez zera, automatiko ipinitxo, automatiko. Ipini bizile, da erlojuaz automatiko ipinitxo, erloju heltzen den danin zera, amabixeta da zera heltzen danin, harak automatiko heltzen da joten. Masuk hinde zer hinde, hara ipinitxoen, da. Oin horta, zenuten dago. Noiz ipini ben hori, automatiko? Ze urtetan? Lago eta bostien edo? Lata bost, ez ezen bat urtein lagostetik gona, holako bat. Lata zazpi gota marte. Da zeuk ze alde topetotzezu automatiko izen edo kanpajoli jotako kanpaiek izen? Ikara, hortxe aldi, automatiko joten dau, jo itxen dau, baina betira bat. Ez da bere izten. Edo, ilkanpain ez da bere izten. Edo andrasko izen bada, edo gizionezko izen bada. Hak joten da den, apurte ipitxeak honez ere, baina gizonezko da, andrasko da, eta hori komplikau da itxuri. Eta hau gauze komplikau hori lartxu izango da, eta gara. Ja, eskuz dana, eukera guzti duz. Edo gizonezko, edo andrasko, edo... Beste grazio bat bitzen da bera, ezta? Oin, biarra, bidapurret, gara. Arduri hartu, gara, jazteine... Baiz, hainbeste kanpa jota, egun guztien zier, ordu asko eskatuko zuen, ezta? Ordu asko. Bueno, guk akolitxu gebizela, akolitxu zazoen joten duen normalin, da gero, no zebein bina, ardure geixen haustu geuken, sakazte geuken. Berton bizieran da zera, hanek amabizta kanpai berton, eskuz jotezion da danak, orduan zuen automatika gaita. Bera bizitzen maliz esango ban, automatiko ipinizioen jo dadok inventu. Hamek biarrik bat alperrik. Esango ban, berak, alperrik edo, alperrik ez baina. Eta beti zen da borondatezko bierra edo soldatean bate dekizu? Gugeguz. Apesinik guztiak joten duen. Oin, txakizte goge, igualik ban, zozer. Mira, sakazte goge normalin, elixi mantenitzen, elixi garbitxasunek eta zerak eta. Da, zera, gana, Andri, Austona, Andri, ibiltzen izen, basarri, kanpai eroi joten, bueno, gizonak joten, baina, da, kanpai jotalda, jotian da, zerori izatzen, orduan zerori izatzen izena, da, hartu, eta indiarra, eta bazen niz, kanpai jota bueno, batu, joten izen da, obligo inortzen, derrigortu zuen niko, baina? Hazen borontatik? Borontatik eskatza, Edarto. Da hori, baserri zena jake aipatu zuen, lehena baigul abadiaz batera eta akolitxo zazoien da asko bile zineten, egul baserri zetan da holan... Hombre, ibiltze ginen... Kontu izenke pixkata hori zeitxe zen duten... Kontu batzut. Ibiltze ginen gari berin gitzen. Gari berin gitzen ibiltze ginen, basarri. Osa, orduan, gari xeari izan, basarri izan, danik, basarri guzti izan, ere izan gari xe. Gero gixeitxeko, ezta? Gero gixeitxeko. Basarri bakotxa bere labioken, ezta? Hoi xe ben, eta hartu etxeko generoaz, orduan kanpoko gixi usut izan, etxeko generoaz gixen izan. Gari ere itxi, da zera, eta gero tortatzen, gari xe beti dira, gari berik ezak biko, batzi mazarri bat da. Da ze elementu dute zen duten? Ze gauza, ze... Ixapu. Ze dute zen duten? Ixapu, hau, txeperzini botateko.
behin getzu, isepu izate zen, onako zer boroi bat eta puntan egitxe ban bola bere biri bat egitxe ban zulu. Zer hartze ban, horrek isepu zer hartze ban? Urbein getu hartzeko, onako maguaz zelan esplikako zut. Hori abadik ingo ban, ez da? Ez, akolutxuko ditu ban, baina behin getzu abadik egitxe ban. Baina erun akolutxuk. Isopu botateko, gero, errazu itxesin, abadik, errazu itxesin da. Eta akolutxuk kontestau, latinez. Orduan latinez itxesan dana. Ez konfiter da, bedone potentit, bat emare semper virgin, eta latinez. Hor kanpai txikiek edo erute zen duten txilinik edo? Ez. Hori gure jone erutzen. Gaixo edo, azkenetan edo, mediku pastazan errutik, eta mediku guztetan baino. Txartoa eta abadi ez zen último recurso. Ointzaten dena, ea soluziorik ez da horrein, un zinoi edo zera moteko, abadi. Eta zena jute zinetena hor du? Parola, eskerrin parola, eskuman txiline. Zenbat edibin jote zen txiline? Zenbat edibin txiline jodo zelan? Txiline, zelan esplikako zut, berta morba metro. Kotxe pasada eta Asia zeratik izeko. Ja. Zaune eruta zena jute zineten? Eskerrin farola, lehenako farola, kandeliaz, kandela biztute, da eskuman txeline. Eta txeline jote zen, berrota metro horta txeline da jentik entzutuan da, Bat gurikune daroi, edo dator. Akolitxo hortek, badiatzetek. Eta txirin entzutu behin, basar txarrak eta orduan hartu hori itxen edo laborantzan, edo garira itxen edo laborantzan ebizenak, beixi, gatzez zuen, da txapela edo kapeli burun bauken, kendu, beleunikotu, lurren gani, beleunikotu, eta gurukunde papasau, akolitxu eta badi papasau, erdi eskutu apertu horrindu harta, haiki bez. Respetu baixe. Horta pasiontu zen. Gurukunde eskutu jute ginen, badi atzin, eta berbei bez, akolitxu badi berbei bez. Bide kutsutan. Eskurra, gu eskendu hagizien nundik, nora joan abadi bera hagizien, dogoan zen, normali hilzana, gure erten. Bide kutsutan esatuzkun. Eskerra, eskun edo horra. Beste berroik izebez. Eldu bazarrere, heldu, eta gaixo naba normala hori notu zen. Hori notu zen gaixo deuna, eta arrazaztu. Lehenkotek konposau, abadiaz, guke akolitxu alda izan, bertako eta bera gaixote abadi bakarrik gatzik, kuartun. Guk alde, konposau, erun ez zero gaitxe zion, esatuzkun, etorrentxe. Como zinio etorrentxe, gure gune moteko. Eta, abadik aztezan, latinez beren horaz zinek izan da, akolitxuk, akolitxuk atine, kuartuko atine ote ginen, kontestau. Bera, gure gune, ez da, esan duxe, bera trauzin gaixuk, bera zin traute, gura portxuet. Dogan mesasekarri gura portxuet, gura lagundu, emotu zen hartzeban, kostata egin gure jonoi, hartzeban egin, amaitxut, buelta. Eta
Dokonak agortena, kanporutzine korta osterekin barik, esan urte. Guztu itxegon. Hau txalak ez saltzeko do, nio. Erra txala, samatarralde hori, zen eurrizeko, arradun, zozokia, zertzan, negutzen, ono beste arra. Larrego derrala izango, laro tabido, dogonek, bertako, gitxera kalkulute gitxuan, bertako jauik kalkulute gitxuan da, gero urrengoa, eta zinine, arak pregunti, dogonek onan besta torri, pregunti, txala, zer kendu, bai, xapixixok, bastante urran sartzean. Egio neuken orduan. Ba, oizela, kortan da, usein edo, aproba beti oto, ez zara baina, ez da hori keketan, guztu itxekan da. Gero, berritxuko prozesiñoi pizkate behitxute, zuek ibiltze zineten, nago gauzak itxen. Hor San Marcos egun nire itxe zana, haitxetu zen, ge? San Marcos, letainak. Letainak itxe zen, goxin zazperzek, goxin zazazurtun da. Aztarrika milio ere, eta milioik bertxure. Baina, konfundiut ezpana San Marcos egunin, gardoza, ez da bakarrik. Da horre bestiok asentzixo aurreko irugun ez da? Ba, nago fika iztea, zertzen. Bai, konta hori, zelan izan hori prozesiñoi? Hau zutat haitxe zena? Prozesiñoi, urteten duen, abadik eta zera, akolitxu kurutxiaz. Bueno, hoxe prozesiñoiek espliketako, korpur kristi egunin, zaitxe zen den? Ba, beste korpuzte honin, mesenotxe, kantateko lehate mesenotxe, eta, gero, normalin, korpuzte bino, arrotik komunio egizeti. Eta, komunio egin, maitzin da korpuzte etorko zan, karo, junitxu do, normalin horta, da, komunio egitxezio neskak, iruneskatu, lau edo, bost, tetxe mate, sei. Karo, hantzek eta, hantzizurxik eta, gine, elantatu zin, da. Gainak uste dutxeakoen, probate, imagenan da, ertetzen sestilak, batxa sestilak hona, larroz egin da. Hasi hemen da, etxekutza, prozesine, orduan trafiko handi bizauen. Da, etxekutza, normali, prozesine, Zer dute zan? erun bauxe, zera, gure jaune, abadik erutan gure jaune, eta palixu, zorre palio. Gure jaune palixu nazuzien, lau gizonek erute ben, palixu. Dute zan, txapel bat emon, txabola bat emon, ez da? Palixu zen da, trapur, lau zerakin, oneta zera, eta abadi errazion, gure jaunez. Gure jaune, zerin. Hoxe zete zan, edo gaixo eruteko. Edo hosti, gure jaune, elixatik kanpatatako dune. Da ze, betete zan gero bertan ermintxan? Ermintxan horazin izan ez dut, zeitzan baina, eotezin, akorten hori, etxekuzin eote zan, isik ginen de pasarali, zarrari, isik. Zuek zerdan bari, isik. Lehena, antzineko zakari, korpostiko isik urek eruztxele, eruzaporradi ingoan, da,
berde izaten da, berde ilune, onako finek izaten da, isiek. Bedarra altu izaten baina, borobile. Borobile, bedarra normal zapala izaten dana, hori borobile izaten da, borobile. Eta berde ilune, eta honeta, marikan petxak eta, alfombrilez botata, atinkampa, da barrore, eta... Bertan, ermitxeko sarreran hor. Ba, ermitxeko sarreran. Eta gero, horrek neskatu komunioin de larrosa horrezek zestilan banatut, zer dut da, pototzen. Zerai, gure, zenbat, hemendik urten, eta elexin bertan, lehenengo, Gero, kamina erduen behin beste bat, horta, bertan kapizan aldu eran, azkenengo, izatezen, eta larroza horrezegin egotezen hori isi berdik. Alfombri naturala, baina eleganti, karo. Larroza horrezeg, batak horrezeg. Beste rosi, beste zurixi, eta danak zer nastat zer ibizet da barra. Gatzazan orduan, koloretzu? Koloretzu, eleganti, hori... Eta gero, San Marcos eguni, hori garrozara jote zineneko... Letainena. Hori normala bizitzen, hori korrenti bizitzen. Hori goxetan, batzuk, gana gobernu egin da, garro letainak esaketa konimiko, eta, venga, kontu esan egin ikusi, zera eta... Letainak? Letainak ez da, bizinoia, aldik esanik, baina, tradizioa izango zen hori, letainak, eta tradizioa jarretza itxik, zeidu, urtine baten. Nola jote zineten letainetan, o letainak eitzen? Letainak eitzen, dramatxea, ermitxita. Ermitxa konbiben. Lehengotek dramatxea, gero asterrika eta milio ere, egin baten. Asterrika eta milio egun baten? Egin baten. Eta asterreketik, kalamendian handiko partea, gortan hori, meteko nitxela, kurutxe askotu zen akolotxu. Hemen dik, kurutxe, zen da, miliotxeik agortan, miliotxeik hartu kurutxe, eurosko kurutxe, hartu da, zera hor bidekotxe, bidekutxe ematen edo kurutxe, ez da kurutxe egan bauen zuago baina kurutxe bisek elkarri blastan mamunu ma. Zeitxek izan hori, ze esan nahi egun horrek? Jarraipena, bataz bestiana do, kortauz deixen, letaina zento kortauz deixen, gero, bataz bestia mundu da segi, gero milioiko jarraitzen. Aztarrekiko jutu zen, boltein de. Aztarrekin zeitxe zen dut? Berta aiotakun... Oso zehorra zinea, badik... Latinez etxuen da, guzkin zezetan askotan baina, latinez etxuen, horren dara zen, latin. Mesigo etxe, zera, beste guztio. Eta, incluso, gaixo etxeakon horazioik eta dana latinez. Eta beste itxezen duten orduan, Madalena, ez da? Malena, Malnako txine, eta, Malena ez da bestan, kurutzeik, baina, etorreko zen igual. Malnako txa. Malnako txine egine zera, elnizan, kutsa elkarri zera, eta Malnako garratxu. Gero, produzini hori
letainak, osea, manna etorten bezan, manna kutsa etorten bezan, itxuri kurutzek monumenozko, ja, zera kartze, beste kurutzik kartze ban poderi, esensaleike, osea, hemendik manna kutsa badiz da, kurutzi akolutxio, zeraz, prosini, zeraz, letainak itxek, da. Letainak izatezen, oin errazatxe beste Errazan laguntzen, atzetik? Ba. Atzetik erritxarrazko jutezin? Erritxarrazko, ezein asko, orduan biarra da, astegun izatezen, normali. Asteburu zera, astegun normala izatezen, hori segundetan datazen, egunok, atazek. Baina, berroi bertan lan edo, logo batea, josi normali. Eta horrek rekorrido edo bilbideo gehitzeko, beti bide barrinetik ute zineten? Ba. Zeran ez zen horrek bideo? Horrek, berta bazarrere, edo ermitxa, bazarre barik, ermitxa da, egon bide generala, egon bide general normali, erromexak behitxezin. Milioine, por ejemplo, milioine itxezin, Ascensioni, da, Santonitan. Eta jote ginen, betiko biri, munsolotik, hor beti gora estratagan biden, erromexi izan berretxun, domeka inuzetan, domekero, erromexi izan berretxun. Horre bideo kurutzakin seinalauteaz, ezta? Asko bintzen? Asko karo, kurutzetak, hori baleteinak eta kurutzi errespetu izan beti. Orduan, interroken horrek bideok, esan nahi xeuken? Esan nahi xeuken, karo, Handa bide modu edo hartzen? Handi bertan ziark hartzen, lepos, orduan zegoen kotxeek eta zezerek eta lepos. Urrutxoatik bazin, da, persona izan zelako zen, aborda astu nebo esan, da, igule, lau motil, baina, 6 edo 8, igual, urrutxoatik bazin. Bertan, hausuku, normali, hausuku edo... Eskongabik edo izetezin edo... Eskongabik edo... Bueno, eskongabik, bai, eskongabik, izileg izan, edo eskonteko, bai, segun. Mutil indertzu, hori bai, mutil aporte, makala eta barik indertzu, zara. Kartezan... Leposa kartezan. Herri daño, danoraino kartezan. Bertora, zara eta gero kapasanture bai. Baina herrixen un etxe ben bat. Herrixen nahi zutezan, goiko prozesinioiek, hauzutik etorrenak. Eta herriko abadik, nun etxe ben bat. Nun bat bekalein. Bekala urteten duen. Etxekutza. Etxekutza normali. Betik etorren zera bazan. Da ostin. Berton erdiku iduruko bazan, plaza. Platano, platano zen, platano. Malenako partik zani, bazan, zun bat zezan. Malenako partik bazan, mitxe. Bastarrotzan nik usan igual. Gure enporan bastarrotzan baina. Ez que hor goiko partik, malena partik etorren nien. Kara, sigortik etorri joan. Montesierra. Da zelan etortezin handiek artean, izelako seinaleik edo etortezan aurretik edo bakarrik eurek handiek eta handiek etortezin? Ez, akolutxero lehenko beti. Akolutxo jurutziaz. Lehenko. Da, gero etortzen handi. Handerukin. Adoz, akolutxo. Abadi, da gero handi. Akolutxo, korutzi. Korutzi eta abadi ba. Errazo, zozen, nazimina errazo bat itxiban, Vale. Orduan esaten osa,
barratze zile, hauzutaik, prozesioien, lekun hartute hori. Handi. Leku. Ba. Eta hauzotarrak gaizite zilen normalin handeru. Hauzotarrak ze paper betete ben... Hauzotarrak orduan paperaz. Hauzotarrak bata beste orduan, bata beste premie honi laguntzeko esan eskuza egoten. Osea, baten bat edo eskondu izan bazan be. Da, zara txinera formi edo obri edo ikini uzan be. Bueno, edo plaka bota edo hormi, edo mazin bitxiko, edo ez dako. Ikustaitzeko, bai? Ikustaitzeko, edo ez dako. Eta gero hori zeiz, eta esan errezureko batze zineta. Errezureko edo gero batze zinetak eta hori zela izan esan. Hori, zera. Eskabidi bihar bazazu zerre edo ziketan duzu bauen, eruzetxiko. Eruzetxiko, normal nina mene itxezan milioi nintzen hori. Zahatzatu zen bera. Errobatibak. Errobatibak, izatezen beratze eguneko. Beratze eguneko. Zena izan hori? Nun batze zine edo zena? Ermitxan, bertan, hauzuneko, eruzian premie egula eta eruzi eskatzeko, batzen, da, egin errobatibo eskartxe, eruzi etxiko, kanpai gote. Eta zein zute zan errezu gidatze bana edo abai ikute zan berta? Bertako igual, bertan kopraizten bertan notu zuen bat, igual gizonezko bat aporretu errezu etxe bana, etxe bana edo, da, eurek igual. Abada izto, jutu zan, errobatiboa eta etxe. Da, normalni funziona etxe bana, milioi akorten, ortez seketi egula da, errobatiboa, urte bitxen edo, iruten edo, gero denboran ezizuen, da, amaitxo horreko eruzi iruten joan. Pedi? Ez indera dugu orden? Juri, batzu zabiko abestazen zako ez, baina, hori betiko. Eta gero, apur bate enterruei begire, berritxune zer abiz izan? Enterruko gote zin, segun zelako etxizen. Zer disposizio egin. Kategorizia gote zin, enterruko kategorizia gote zin. Ordena, primeri, segundi eta terceri. Ote zin, kalifikat zerak, enterruko. Primeri, irua badeku, segundi biku, terceri bateko. Da, karo. Organo eta kantuk eta dani barrentxako baina, orduan, da, gero, enterruko ospartin izan normalin. Ospartin izan normalin, da, gero, enterruko eta zero gamaitxutekun, baskadez, zentralin. Emote bane... Dana esartze zinen elisa erabata, edo pertsona normala izen edo abadi izen, itxe zana, diferente esartze zan elisa. Era kajina izu zan. Hori, ez da, inoz entzien dugu eta, hainka gineurra, zartzen da normala. Persona normala. Persona normala, hainka gineurra. Eta, abadi edo zera pasan, bestera, buru zerra. Inoz dugu entzien dugu. Neu fijeu, zugerteu izakon, gure denboran, orteko zera baina, entzien dugu. Abai orduan jentiei begite. Da beste prozesiñoi hauxe, ez dugu komentau, aztezatutako prozesiñoi berritxun inderran dixeu ben horrek? Hori izan nahi zatezan? Aztanteko prozesiñoi, horrek santa, neskak jaztezin bat santa. Maizen balni, da, zera horrek Jerusalem golabak eta iru
mantina peko, eta, botu llega apostolo. Llega apostolo. Eta, hori da, apostolo, Kristo. Apostolo gaina, Kristo gotu zen. Amage apostolo eta Kristo. Miro, Kristo gehitxoan kantau. Kristo kantau gehitxoan, eta apostolo kontestau. Eta gero. Zer geixa atate zan? Zer elemento geixa bajatzen zin, ez da plaza? Elemento geixa, ordu dauzen zangunde, amadoloretak dute. Da San Juan. Horrek girurok. Baserriko zerak gizona gutxez zuen, bagatxan lau izan, biarrezitzen santu bagatxak lau izan, biarrezitzen da eurek hartu egitxuen, lau basarri edo, margini batak margini, bestek San Juan, bestek doloretak eta Beroniki, eruteko, eruk hartu egitxuen, eruk horren hartzen, batzu sartzen zinen, urrungo gaztego errelebu emon da, horta garratzen. Poltsisten hori. Prozini hoxe. Bai, jendazko parte hartuan ez da? Erritxar asko. Hoxe, elitxidana beta. Eta zermoiek. Zela zermoiek. Eta kanpa berezirik jote zan orduan edo bardin ezin? Dobladuran edo zin edo bere egune adirazteko? Ez kanpari goten. Prozinerako eta horrezak kanpari goten. Altzanten. Ordune aparte, inderra... Karo, edo kantu gontzuteko. Andrak egin da, umi, proziner guzteko. Zeren plazan da, karo. Proziner guzteko da. Zera, etxekutza, etxan lengotek. Etxekutza, etxan prozine eta kortena. Kotxi nosipin bat basa, baina, kotxi begatu, prozine, paso arte, kotxi begatu eta pasa nin erroa. Da, respetu, eixo. Da, gero? Gero, bultan, ostaba Elixan hartu santu. Da, izitzen zera, polemik izitzen, ebelixe, zelako guen. Laguntze ban edo ez? Zer izatzen ezingo zan urten? Ez. Jorre bizitata, prozine izin bazan, berton arkupin motxa. Elizbetik, eta txizten zer barro sartu eta kanporten barrik. Ja, ostein ebelio nago, atxekutza. Apostolo kantau. Kristo kantu eta apostolo kontestat, hoxe, prozine. Santa Gatzetik, apostolo gorretik, lehenengotek, Margini, San Juan eta Beroneki, gute zin da, Tartin, lehenengotek, San Juan, lehenengotek. Da beste zer elemento jute zan prozesinioien? Hoxe, lehen zotzen apostolo santak, eta gero, zera, Nazarenu, Kristo, jute zen burune, koroi, antzasko koroi biritxe, erdimak urte kuruzieriten, ortozik. Kuruzieriten, eta da azin. Azin Simon Zirineu laguntzen. Azin zan hori Simon Zirineu? Simon Zirineu Martzari berra. Da Kristo bitxibena Fernando Campetxa. Fernando Campetxa, Kristo bitxibena, da Martzari berra, horrek emisterrutin zaitu nintzen, da gero ba, zara, augusto.
hori, esan daigun, haitxekutza bajatzen zinetena, da gero zeizu zineten. Plazan gero gatu edo... Ez. Plaza bajatzen hasi zineten gero? Bai, gero rekorridu mozten. Rekorridu mozten hasi ginen, transitu kotxi gero egisa, eta aprobetu proziek eta interrezio izan trafiko antzako, protzazioa, plaza itxi, prozioi. Hoxe, plaza. Azkeni plaza. Baina, horretik etxegutza. Etxegutzatik gora, da eskurutzak. Da Mari Santu honein, koitzetako. Koitzetik gurutza, gero. Hamala gurutza. Hartu. Eta amaitzeko, holan, pregunto bitzu, zoze pasadizon bat edo, zeko dukezunea da anekdota bat edo, izer badakizu. Zeupa honen, kanpa jotean inguruan edo, inguru. Kanpa jotean inguruan, ez atzelen, kanpa jotean inguruan hori izatezen. Kanpaik jotezen augusto izan normalen, gu lauzen, baina domaketan hauzarin edo, baina normalen, augusto beretzen da. Da gero, astu askotu nahi zen. Andri, kanpako zarien zako zauzarra zerrata. Eta, hori esan esatena, gari berinketzeko, gari berinketzen izate ginenin, oitxuri zen, abadik, gari berinketzen da, zerrata, sozar, agrazimentu. Amarretako edo? Abadi handrak egartzen, astun egartzen, zera. Astun egartzen, basarriko genero. Genero gonena, ontsuena, zaharrak edo, madresek edo, zerak edo, ontsuena, basarrese. Etxe txartokatu zizte egin behar. Ez izan rodu. Ez txartokatu zizte egin behar, genero ontsuena, abadiei. Agradezimentu modu. Oizu. Listo, orduan. Vale. Eskerrik asko eta...